Zatorralea mugimenduak horremen elkarretaratze txiki hau egiten dugu udaletxe aurrean, udal plenoa dago, ez? Eta oposizioko talde politiko guztiek mozioak aurkezten dituzte metroaren auziaren inguruan, eta horrek erakusten du nolabait eztabaida hau baretzetik urri nolabait areagotzen ari dela, ez? Eta bereziki salatu nahi dugu Donostiako udal gobernuak metroaren auzian darabilen jokaera, ez? Izan ere, bai Eneko Goi alkatea eta bai udal gobernua erabateko morrontza, ez? Eta partzialtasun politiko lotsagarria erakusten ari dira auzi honetan. Ez dira gauza txintik ere esateko Euskal Trenbide sareak daraman kudeaketa okertezinagoaren aurrean, prepotentziaren aurrean, edota bai Amarako, Antiguako edo Erdialdeko bizilagunek pairatzen ari diren kalteen aurrean. Horrez gain, udalari eskatzen diogu informazio osoa eta gardentasun osoarekin eman dezatela metroaren tunelaren zulaketa lanak Urbi eta kalean hor Amarako eskolaren ondoan gelditu behar izan dituzte, ez? Eta horren inguruan ez dute berririk eman, baina langileen iturrien arabera hor ere beste lur jauzi bat gertatu zen obran, hain zuzen ere, Zubieta kaleko eraikinean kalteak eragin zituen ekainaren bosteko ez behar larriaren ondorengo egunetan. Zergatik ez dute eman horren inguruko berririk, ez? Gero azpimarratu nahi dugu ere, metroa nolabait Donostian herritarren gehiengoaren iritziaren aurka inposatua izan dela, berriro azpimarratu nahi dugu egitasmonek ez dula inongo justifikaziorik. Adibidez, hiriko garraio publiko hobetzeko edo eta Gipuzkoan Euskotrenen sarea hobetzeko, ez, egin diren bestelako proposamenen aldean, eta horri gaineratzen zaizkio gainera orain obran sortzen ari diren arazoak, 180-tik gorako gainkostuak, ez, eta guzti hau benetan onartezina iruditzen zaigu, jendarteak gaur egun dituen lehentasunezko bestelako premia sozialei erantzuteko proiektu honek azken batean baliabide publikoak xahutzea, ez, dakarrela, ez. Eta, bukatzeko, Zatorraleak azaroaren 14ean deitutako manifestazio deialdiari eusten diogu, eguerdiko 12etan Koldo Mitxelenetik abiatuta egingo da mobilizazioa, eta, bere moldea egokituko dugu, nolabait osasun egoeragatik eta alarma egoera honi egokitu beharko dugu, neurriak hartuta, ez, egingo dugu mobilizazioari, baina jende guztiari animatu nahi diogu, azaroaren 14ean kalera irtetzeko, berriro ere metroaren aurka protesta egiteko eta jendartaren gehiengoak nolabait astekeria guzti hau onartzen ez dugula adierazteko.